Eh, esan dut, gaurko eguna, eh, erdi zubia da, eh, ordu gutxi barru izango da inguru giroaren munduko egunarekin, baina gaurko egunean ere ezagutu dugu, bateragune hauziko zigortuen eh, ba, etorkizun gertukoa e, eh, inigurkulurien zundiogu nola balorazioa egiten, baina zuk, eh, ze hausnarketa egin duzun ere jakin nahi nuke. Bueno, ia esan da, ba, e, berak esan duen e, agosnarketa, e, ba, nik e, bat nator berarekin, eta beti gobernutik beti esan dugu e, pertsona hauek eziren e, kartzelan egon beharko gai e, dauden e, gauzen gatik, Eta eta bueno, ba beste momentuak edo beste garaiak bizitzen ari gara gure gure lurraldean eta pentsatzen dugu ba baita justizia horren horren isla izan beharko zuen. Baina uh -huh. ja, bueno, orain daukagu daukagunak, gaur or goizean ikusi dugu ikusi dugu hori eta bueno, ikusi dute urrengo egunetan ere gobernutik ba beste balorazio zakunak izango ditu. Izango direla. E, gaur bertan ezagutu duet eusko jaurlaritzak berriki egindako ikerketa soziologiko bat De? eta horren arabera Araba Bizkaia eta Gipuzkoako biztanleok kontzientzi ekologikoa hondixa marra dugula ondorio astatu duzu. Zein izan dira zuk ikerketa horren ostean atera dituzun ondorio nagusiak? Ba, betu, gu beti esaten dugu, e, ba, Euskal Herrian oso barneratuta daukagu ja ya... E, ingurumen gaiak eta ingurumen e, kezkak ez? Eta, bueno, honen honen emaitzak ikustia, e, ba, inkesta honen emaitzak ikustia, ba, ematen digu arrazoia ero e, alde baten edo ematen digu e, bultzada, ba, egiten ari garen lanean jarraitzeko ze ba, herri alde honetan dara magu, ez dakit, hogei, ba, hogeita bost urte ingurumena lantzen oso seriozki, eta, eta orduan ba, orain ikusten ditugu horren fruituak, eta ez daukagu oraindik dik euneko eun, eta orduan galdetzen e, dugunean jendeari e, eak eskatzen zaien e, ingurumena, nahiz eta momentu honetan beste pertsepzioak daude, eta beste gauzetan e, jendeak eskatuta egon, ba, ba guzti, ba, eukitzen dugu oso portzentaia handia, ez dakit orain buruz, baina uste dute euneko, euneko iruro gehiatiku, hori da. De. Eta, eta, bueno, ba, ba, euneko eunera eltzeko, ba, orain dik baduka baina benetan posgarria dela. E, gainera, atentzioa mandi da beste kontu bada, jendeak esan duela, naiz eta e, izan, edo naiz eta krisi garaian egon, beraiek eiek ritarrek apustu egiten dutela egoera e, jasangarriago baten alde, eta e, inguru giroaren aldeko lanaren alde. Posible izango da hori krisi garaionetan? Bai, nik uste nik bai, etze batzutan ez dira bakarrik, ez dira bakarrik ditu kontuak, bai, eta dira e, kenioak edo e, oiturak edo zelan egiten ditugun gauzak, ba, aurten e, esan duzu ez biharro, ero ziko gara e, e, munduko eguna, ingurumen eguna ospatzen, eta aurtengo leloa da pentsatu, elikatu eta urreztu. Eta bueno, horrekin gu ere bat egin dugu lelo lelo horrekin, eh, Gobernu Kontseiluan eh, ba, eh, bueno, eh, onartu dugu ebazpen eh, bat eta horrekin eh, bat egin dugu eta eta horrek zen nahi du izan, ba azkenean gauza txikietan ere, ba ze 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 baskaltzen dugu, ze jaten dugu, ze elikatzen dugu, ze erosten dugu, ze, eh, ze botatzen dugu. Ze botatzen dugu. Azkenean dena lotuta dago eta beti esaten eh, dugu, ba ingurumenak eh, kudeatzen dugunok eh, transversalidadea e, ingurumenak daukan transversalidadea eta azkenean politika guztietan sartzea Batzutan ez da, e, eh, azmin nahi dut hori, ez da la dirua zartzea ero. Zen bat diru sartu duzu ingurumen programan, batzutan ez da hori bakarrik. Yeah. E, da, ba, e, industrian zelan kudeatzen dan ez dakizer, zer, zelan bultzatzen duzu e, ba, kudeatzeko mm, ba, gauza edo gauza isurketak, edo, edo gauza ero, zelan produkzioa zelan hitzen da. Azkenean, sartu e, garaia ja momentu baten, non jendeak e, pentsatzen ditu e, gauzak azi eratik, baita ez dakit eraikuntzetan, ba, ez da gauza bera azelan e, funtzionatzen duen eraikuntza bat, aurretik neukitzen baduzu kontuan, e, diseinuan neukitzen baduzu kontuan, ba, energia ez dakit zenbat gauza, eta ez gero, ba, ez dakit, ez dagoela isolamendu nahiko, eta orduan e, alferri gaztatzen e, kalefasiñoa, ero bueno, edo zein gauza. Orduan ikusten dut planifikazio horren lana oso importantea da, eta hori ez da ingarestia. E, Edo zen kasutan badira, e, dirua eskatzen duten kontuak, zu e, azpimarratu zen duen e, lan honetan hasi zinenean, etzala hau izango e, proiektu erraldoien aroa, e, e, badaude oraindik ere egiteke dauden batzuk eta zer esan asortzen ari direnak, baina hortara iritsi baino lehenago galetun nahi nizunzuk e, e, onartu duzu eta e, alatzat duzu zure burua, abertzaletzat duzu zure burua, eta beraz, herri hau ulertzen duzu, ba, Euskal Autonomia Erkidegoa, Nafarroa, eta iparraldeaz osatuta eta ikusten dituzu beraz e, bado hau e, adibidez aeroportu bat Baionan beste bat Bilbon beste bat Donostian beste bat Iruñan beste bat Gasteizen e, hori zer da e, beharrezkoa edo edo bueno hundikeri bat nolabait esateko gurea bezalako herri batean onartu administrazioetatik eta edo ez onartu Bai. Ez bakarrik aireportuekin, daukagu aireportuak, daukagu portuak, mm. daukagu errepideak, daukagu, bueno, hainbat gauza, daukagu unibertsitatea, dena daukagu irokoiztuta, ero la, laukoiztuta, ero... E, baina e, gauzak daude dauden bezala, eta nik uste dute zingarela ibili atzera behira eta kuestionatzen e, zer daukagun edo zergatik daukagun bueno, irakurketa hori beti ondo dago, baina ni beti esaten dut horrera begiratu behar dugula eta, eta horria um, ez dago txuri. Orduan e, daukagunarekin pentsatu behar dugu zelan kudeatu eta zelan, zelan e, e, atera e, bakoitzaren infrastruktura bakoitzan, e, etekin handienak. Orduan, e, zen nahi du tesan guzti hauekin, ba, e, komplementaridadea uste dut nik e, jorratu inbar dugu. Orduan, momentu honetan, ba, e, aireportu guztietan gauza guztiak egin behar dira, ero berdin-berdin funtzionatu behar dira, ba, nik eta mm -hmm. Eta gauza bera e, portuekin, eta gauza bera beste bat gauzekin. Orduan, ezen, ezen bidezko izango, ba, ba, baten eta beste gauzak hori, e, e, bikoiztuta ipini, eta azkenean kompetentzia egin, ba, ez dakit, ipini ipintzeko, ba, adibide ipintzeko, forondaireportuak ezin du kompetitu loi Loiuko aireportuarekin, baina bai e, topatu behar dugu zen, zein dan bere e, e, zertan dakan indarra, eta nik uste dut ba, momentu honetan e, forondak ba, ba oso argilagadu mm, karga aireportu moduan garrantzean dira daukala eta oso ondo funtzionatzen duela, beraz, ba, hortik eh, orkan Horti dako gineke. Mm. Eta gauza bera, ba, kontuan hartuta, biarrotxeko aeroportua, ondarribiko aireportua eta beste guztiak. Eta portuekin zer, hor badago, portu bat, hain eh, zuzen ere pasaiako kampo portu erraldoia, zer esan daundia eman duena, urtetan eman duena, ematen jarraitzen duena. oraindik ere, behar da, kanpo portu erraldoi hori, Bilbon, Baionan egonda, pasaiak bere ere badaukalarik. Ba, nik ez, esan nuen eta esaten dut orain ere, e, ez da momentua e, lan e, handiak e, obra erraldoietan, erraldoi berrietan sartzeko eta orduan e, egin behar dugu, jogatu behar dugu daukagunekin. Eta e, ba, aeroportuan bezala, esan dudan bezala, ezin dugu lapentsatu pasaiako portua bilboko portuarekin konpetitu behar dela. Nik uste dut bien artean komplementaria hori behar e, topatu behar dutela, eta ikusi behar dugu zera iten dan batean obeto eta zera iten dan bestean obeto bakoitza, beren neurrian eta bakoitza bere kapazitatearekin orduan. E, e, pasaian portua apai, nik uste dut pasaian e, portua beharrezkoa dela, pasaian badaukagu e, historikoki egondala dela eta zerbaitengatik izan da, ze bere, bere E, egoera eta bere e, orografikoki ere zelan dagoen kokatuta oso berezia da eta e, bueno azken azken finean e, portu naturala da por, e, pasaia eta horrek ekartzen du ba barruko e, urak oso babestuak izatia, oso lasaiek izatia eta e, hori gizanak multzeko eta ere badauka bere eragina eta mm e, -hmm. bueno nikuzte balo, balorean ipini behar dugu. baina kontuan e, e, lagagabe ze pasaiako portua dago herrien artean, eta han bizi da jende asko, eta orduan mm, e, kompatibilizatu egin behar dugu ba, portuko, portuko ba, erabilera, eta baita herritarren bizitza. Zer, e, zer rekartzen du horrek? Ba, e, kudeak eta ambientala oso zorrotza portuan eta oso, oso em, planifikazio gauzen, hemen ere erabilera zelan erabilerak zelan kokatzen diren portuan eta zelan e, nahazten diran. Orduan, e, elkarbizitza hori topatu behar dugu, posible da, beste toki batzutan egin da, eta nik uste dute gure lanade e, hortan egongo da, eta esaten dugunean e, paseiako e, hori esaten dugu, esaten dugu portua bai, baina barruko portua eta e, eta e, elkarbizitza hori topatzen, lantzen eta lortzen. Mm Badaude dena den, e, ez da bai da a, egin bainoren sortu zuten lanak eta orain ere sortzen dutenak eta gainera orain agian krisi garaian, ba ez da bai da berri bat gaineratu zaienak e, aldagarri ez gatik. Adibidez, abiadura handiko trenazari naiz, ezta? Bai. Eh, besteak beste ez da sortu du momentu batean e, Nafarroak esan duelako ez duela bere lotura egingo e, iparraldetik ere loturari gabe geratu daitekeelako eta ordu nor geratzen delako aserako planetatik e, bueno, inorrekin edo inora lotzen ez tren bat. Alatakuziz ere uste dezu egin behar dela hori. Nik uste dut baietz. Nik uste dut gauden momentuan e, aurrera, aurrera inbehar dugula e, tronon ekin, baina e, hemen diseinua e, izan zan lerro nagusiak ziren, eta bat asan badakizu, Atlantikoa eh? korredore atlantikoa, am, bestean mitornea, eta horiek ziren printzipalak, eta horiek ziren ardatzen nagusiak, eta zukaten eh, eta daukate, eh, komunitate europeako, europeako fondoak ere, eta horiek eh, lan egin behar genituen, ba, eh, ministerio fomentoko ministerioak eh, gehien bat. Baina gero hasi ziren zartzen beste hain bat, eta beste, eta, bueno, Um, ez dut nahi e, ez dakite... E, Historia gehiagia. bai, baina baina horrek ikarri du, ba, momentu honetan eta eta e, ba, diruaren falta honekin, ba, beraiek ezatia ezer ez dela jarraituko, bueno, ez dut dela jarraituko egiten zatiak e, abiedura handiko infrastrukturarekin, baizik eta horrein izaten denan nirugarren linea e, linia horrekin askoz merkeagoa dalako, noski, uh -huh. zati zazpia itzen da, uh -huh. inbertsiño bat e, e, abia duran dian itzen baduzu, ero bestean, ba, e, bider zazpien behar duzu, ero uh -huh. zati zazpi, segun zer, uh -huh. eta, mm, eta orduan, e, zaku horretan sartu gaituzte guztia. Eta, eta nik uste dut hori ez da o sea, Azken finean jarraitzen e, dugu izaten e, ardatzen nagusi batzuk, ero estrategiko batzuk, eta Atlantikoa bat da eta daukagu egin da e, momentu honetan gerta daiteke ba, jarraitzen badut esaten duten e, bezala ba, bakarrik purgoz, e, gazteiztik dagon zatia hiru lerro horrekin uh -huh. eta beste guztia abiaduran dia orduan, horrek ez daka nik uste dut horrek ez daka inolako zentzurik eta orduan guk eskatzen ari gara ministeriei ministeritzen ba, mantentzeko priorizazioak, osea, diruaren eskazia ez da dena ez baizik eta zer, zer behar dan eta zer ez. Edo zein kasutan, ministerio eskatu behar zaio aipatu dezun hori, bai. e, negoziatu behar da nola sartuko den trena iriburuetan bai. ere, bai. eta bizkaiko zatia den e, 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 erdikoa. zuek hartuko dezuen zuen gain eta kupoaren bidez ordainduko duzuen, hiru gauza horiek daude bai. negoziatzeko, ez da? Ba, daude eskatuta, uh -huh. da, e, gaude eskatzen, oraindik ez dakagu e, erantzunik, Baina gu gaude beraiekin batzordetan eta bueno, lan, taldeetan pasaren astean egon ziren hemen adifeko, adifeko teknikariak, ni egon naizea ministrarekin eta baita sekretario estatuko sekretarioarekin ere hauek, alde, hauek eskatzen. Eta momentu zepiniko ditugu martzan, ja ekanian orain ba, pasaren asteko bilaren ostean, gaude prestatzen ja materiala asteko e, irien sartzeko batzordekin. Hoiek ja nik uste dute ekanian martzan egongo direla bidaliko ditu aste honetan gutun batzu gainera hor bai hasieran e, eskatu genion ministerioari ba nahi baldin basenu bera dagokio mm -hmm. ipintzea martxan batxorde hoiek baina e, e, eskatu genion gure laguntza ba hoiek ere antolatzeko hemengo udalekin eta eta hasieran esatu zen gu arduratuko gara baina orain ja eskatu digute ba baietz ba gu lantzeko hemengo hemengo harremanak ero eta horretan gaude Hortuan, e, kainan e, nik uste dut martxan jarriko ditugula. Eta gero besteak, ba, horre e, e, zentroan ero dagon, dagon nudua esaten duguna, bai. ez, hor bergara el eta Bye hori e, dago oraindik lizitatu gabe. gabe lizitatu eh? gabe. Orduan hori bai kezkagarria dela. Azkenean hori izan daiteke kuello gotela bat. Eta e, hor nahi dugugu, eskatu dugu, bueno, bereik daukate proiektuak eginda eta lizitatzeko. Mm -hmm. Baina ez dute lizitatzen. Hortik dabiz, eta ja, bueno, daki nirekin egon dizirenetik, baina postu hilabete, eta esan zuten lizitatzeko da, lizitatzeko da, baina ez dute lizitatzen. Beraz, guk es, e, esan genion ba, guk kapazitate teknikoa badaukagu, zuen problema baldin bada e, eramatea kudeatzea obraketaku, hori badaukagu eta, bueno, kenduko dugu kupotik, gure ekin ondo goaz, baina ez digut erantzun orain dekez bai, ez ez dute, lizitatuko dutela, hortan gaude. Gauza bat, kupotik kentzeko, e, lehenengozuk jarri egin behar dezu, Jaurlaritzak jarri behar du. Eta jaurlaritzak badu dirua, e, orain behin eta berriz esaten daiz egunean, ba, murrizketak egin beharko direla hemen, edoan, edoan. Oda, nola ulertzen da murrizketak egin behar bali madira, dirua izatea, naiz eta gero kupotik itzuriko den. Bai, hori beste kontu bat da, eske ez da zuzena. Orduan, e, horre egiten duguna, e, kupo, kupoa zelan e, likidatzen da, nero ez dakazerik usirik gure, bueno, ba, ez dakazerik usirik diot. E, gure aurrekontuekin. Gu iku hartzen dugun diru hori finalista da. Hori e, obra hori Madrilekin behar du. Etorduan diru osoa etorri behar da, etorri behar da Madriletik. Beraz, hor konpensazioak egoten dira eta eta hori eh ogasun eskuan gelditzen da eta bereiek egiten dute ba, ba, kalkuluak eta hor e, hor gelditzen da. Guretzat ni gure, gure departamenturako e, finalistak dira. E, Guk eitzen dugu gu dugun e, obrak Datos, diruak datos, eiten baditu obra horiek. Beste lan ez daukagu.